berandu egi. Ongi etorri berandu egiren albistegira, aste honetan bete dira 75 urte Frankok 36ko gerra abiarazi zuenetik. Efemeridearekin bat eginez honako mezua igorri digu Patxi Zaharrak. Thanks to the thousands of souls who follow our movement in defense of civilization, and thanks to all those who hear this word to spread them all over the world. Country, religion, family, this is our aim and dream. Viva España! Ezker Batu alderdiak krisi sakona bizi du Arabako Foru Aldundian gertatutakoaren ondoren. Zenbait adituren iritziz, banaketa prozesu honek aurrera jarraitu dezake Ezker Batuko militante bakoitza izaki unizelular bihurtu arte. Ingalaterran, News of the World egunkariaren itxieraren ondoren Rupert Murdochen imperio mediatikoa hankaz gora jartzen ari da. Legeak argi hitz egiten du kontu hauen inguruan. Inoren telefonoan baimenik gabe entzuketak egin nahi baldin badituzu, Espainiako polizia izan behar duzu, ez egunkari ingeles bat. Katalunian erabaki dute adin froga egiteari uko egiten dioten etorkin guztiak pertsona heldutzat joko dituztela. Desabantaila, neurri horren erruz azkarrago deportatu ahalko dituzte. Abantaila, deportatuak izan aurretik alkola erosi ahalko dute eta sekulako mozkorra hartu. Eta bukatzeko kirol albiste bat, Japoniak irabazi du munduko futbol txapelketa Estatu Batuen kontra. Euskal Herriko pronuklearrek argi daukate Fukushimako erradiazioak superbotereak eman dizkie jokalari japoniarrei. Mucha gente y muchas organizaciones, incluso Human Rights Watch, the Council of Europe, Amnesty International, y 37 grupos en Barcelona en las jornadas que han hecho un acuerdo que sí existe tortura aquí en comunicación. Vamos a ver, apaga eso un momento. Corta un momento. No, pero no. Vamos a ver, corta ¿Ah? Un momento eso. Antonio Camacho, Espainiako barne ministro berriak, David Oshi, kazetariari elkarrezketa galarazten dion bideo honek, milaka eta milaka ikustaldi izan ditu interneten. Oso urriak izaten baitira, zentsura modu grafikoan azaltzeko aukerak. Interes kontrajarrien eztabaida saiestu nahi duenak erabili izan ohi du zentsura. Kameren fokuetatik aldenduta eta legea lagunduela sarri. Iritzi publikoaren ispiluaren aurrean bere burua isladadin saiesteko. Gure historiaren aro modernoan 11 kasu ezagutu ditugu. Egin eta egunkari auzi entzutetsuak buru. Esta es una operación en defensa y en protección de los derechos y de las libertades de los vascos, de su cultura, de su pensamiento y de la expresión de su lengua en libertad. Ez dira azkenak izan ordea. Euskal Herrian azken bi urte hauetan beste zentsura saiakera batzuk izan baitira. Horietako biri buruz hitz egiteko Nafarroako bi lagun elkarrezketatu ditugu. Aportu.org webgunearen kariaz, Ateak Ireki proiektuko kidea den Sergio Labaien eta Xavier Makazagaren El Manual del Torturador Español liburuaren berri izateko Txalaparta argitaletxeko Mikel Soto. Nazioartean badaude torturaren inguruan joera batzuk eta hainbat manual, gehienak ziak egindakoak, eta garapen tristea desatea, baina bueno, tekniko hori kokatu nahi zen. Tortura berari lotutako hainbat kontu, adibidez ukatzearena eta esatea bueno, batxilotu epeti torturak salatzea dituztela beste herrialde batzuetan, Estatu Batuetan, Iraken eta berdin funtzionatzen zuela, hori izan liburuaren edo proiektuaren asmoa. Espainiar gobernuari ez diola bat ere graziarik egin liburua bera, ez? Oso argi frogatzen dalako Euskal Herrian torturarekin gertatzen diren gauza batzuk ez direla kasualitatea eta beste latitude batzuetan berdin gertatzen dala. Madrilgo prentza, ez dakit iraia dudan izan zen, agertu zen Euskal Autonomia Elkarteko hainbat liburutegietan liburu hau zegoela eta liburu honetan esaten zan hau eta beste eta gila zan hau eta beste eta militante hoi bat eta hasi zan hautsak pixka eta arrotzen eta eskatu zuten liburutegietatik kentzeko. Apurtu oso komunikabide ezaguna da hemen Iruña herrian, ez? Hartu zuen karrila izan zen, eskubide zibil eta politikoen defentsa, eta hor barruan hartzen den guztia, ez? Torturaren salaketa, amnistaren aldarrikapena, adierazpen askatasuna. Bizita pila bat zituen webgune bat zen, komunikabide espainoletatik hasi zen Aburtoren kontrako kanpaina mediatiko bat, mehatxuak hasi ziren,
urtarrilan gertatu zen, pues gertatu zena, ez? Poliziak hori lau pertsona atxilotu zituen, akusazioa zen, pues apurtun kolaboratzeagatik. Hoietatik bat Pitu, pues orain kartzelan dago. Taia berez gaur egun, pues ja apurtu, pues ez da existitzen komunikabide bezala, ez? Guk erabaki genuen salatzea eta nolabait kanpaina bati ekitea, ez? Bueno, jakinaraztea alde batetik gizarteari hori gertatzen ari zala. Lehenengo erantzuna liburuzainena izan zen, komunikatu bat atera zuten. Gero giza eskubideen behatokiak salaketa bat planteatu du, jarri du Europan, Alliance International Editors Independence, haiek ere gaia hartu zuten eta salaketa bat egin duten munduan ehundaka argitaletxe biltzen dituen elkarte horretan. Liburua sarean debalde jartza, debaldeko edo doako deskargari ehundaka zera, esteka daude mundu osoko horrialdetan. Izatekotan delitua da torturatzea, ez torturaren salaketa. Elkartasun keinu pila bat egon ziren hemen Iruñerrian, kolektibo ezberdinetatik. Bildu ginen hor kasetari batzuk eta erabaki genuen apurturen lekua denon artean beteko genuela, ez? Orduan sortu genuen ateak ireki webgunea. Alde positiboa, jende asko oso erne dagoela. Jendeak benetan halako gauza bat ez duela hartzen, ez? Euskal Herrian eta nazioartean harridura dagoela. Eta faltan, Euskal Herrian hainbat sektoren aldetik inplikazio gehiago. Adierazpen askatasunaren mugei etengabe heldu behar zaiela. Une batean, bapatean, galtzen hasten zarenean, igual hamarkada baten buruan konturatzen zara zenbat galduzun. Ez bakarrik erantzutea, ez bakarrik esalatzea, baizik eta eraikitzea, ez? Uste dugu hor dagoela sekretua ere, errepresioa gelditzeko. Lortu dugun babesa eta erantzuna, hor manifestoa sinatu dute, ia komunikabide guztietako kasetariak, irratiak, telebistak, egunkariak, agentziak. Estatuak azkarregi eman dituen urrat batzuk atzera botatzeko unea iruditzen zait. Adierazpen askatasunaren esparruan ezin dugula atzera egin. Eta hori da klabea, bakoitza bere neurrean, adierazpen askatasunaren aldeko lan egitea eta zesuraren aurka urratsak ematea. Aquest llibre, perquè no sabia que acabaria amb un llibre d'aquestes dimensions, però la idea de documentar aquest problema que teníem, que tenim els catalans, de tenir una llengua que ens desapareixia del territori, em va venir fa molts anys, quan a finals de l'any del 69 vaig començar a fer de professor de català en una escola on hi havia nenes, totes elles provenents de la immigració andalusa que ens arribava, i se sabés que estava passant aquest problema, una substitució lingüística intensa. I al llarg dels anys, de tota la meva feina de professor que vaig tingut a la universitat, després de tot el que m'he mogut pel país, he anat parlant amb la gent d'aquest tema, he anat recollint molta informació de persones de tot el territori lingüístic que han patit o que pateixen per la situació que té la llengua catalana. És una llengua que no és una llengua normal, vull dir, no és llengua oficial a Europa, no és llengua ni tan sols oficial a la capital de l'Estat, ni deixen que els representants del poble català es puguin expressar en la seva llengua allà on es troben els representants de tots els territoris. És a dir, és una llengua considerada pels estats una nosa, una cosa que cal. I bé, l'elaboració d'aquest llibre va ser tot aquest procés d'anar parlant amb gent, d'anar recollint informació i de jo mateix anar veient què és el que, per què patíem i per què, i sobretot amb la idea de poder-ho explicar i que el fet d'explicar-ho, sobretot a la gent que no és catalanoparlant, servís perquè poguéssim entendre'ns millor entre tots els que vivim aquí, que ells poguessin entendre també una mica la nostra situació, perquè ningú els en parla mai d'aquest tema. Veuen el català com una cosa molt que no els va, no va amb ells, molts d'ells. D'altres sí que voldrien aprendre'l, però hi tenen moltes dificultats. És a dir, recollint tot aquest tema de la llengua i del que pot arribar a fer patir la consciència que aquesta llengua està en una situació social molt fràgil i pot desaparèixer, doncs és el llibre aquest, Dolor de Llengua. Si bé he parlat
molt extensament del dolor de llengua, també m'agradaria parlar del goig de llengua, és a dir, la satisfacció, l'alegria que et dona lluitar per una cosa que has cregut justa, que és una cosa social, que no és teva. La llengua no és teva, perquè tu sol amb aquesta llengua no faries res. Per tant, és una cosa de la gent, d'un poble, i això també produeix molta satisfacció. En què m'ha beneficiat a mi el fet d'haver-me estimat tant aquesta llengua? Què és el que li he d'agrair jo en aquest dolor? I li he d'agrair moltes coses. De debò que estic molt content. Si durant una època de la meva vida deia quina sort que tenen els castellans que no han de patir per la seva llengua perquè la tenen completament resolta i la tenen assegurada, doncs al llarg dels anys he pensat quina sort tinc d'haver nascut català i haver tingut l'oportunitat de lluitar per una cosa que m'ha semblat justa i que cap estat del món té dret a robar-me. I això m'ha fet immensament feliç. Lluitar contra els estats perversos m'ha fet immensament feliç. Amb la meva petitesa, però m'he sentit fort. Perquè ells a mi no m'han tombat. Dos estats. Dos. I no han pogut amb mi. Això és impactant. És fort, això. Això m'ha fet fort. M'ha donat molta felicitat. M'ha fet conèixer molta gent que pateix com jo. M'ha fet establir xarxes de relacions humanes. M'ha fet estimar-me el país. He escrit molt. Si jo no hagués nascut a Catalunya, segurament no hauria escrit. Per què escriure si està... O sigui, la voluntat de defensar una llengua ha configurat la meva personalitat. Al llarg dels anys penso, ostres, si en Franco i tota aquella gent que em van prohibir la llengua sabessin que m'han fet tal com sóc, eren com eren i que encara són, perquè encara hi ha molta gent d'aquesta, vull dir, els he d'agrair tota la felicitat infinita que m'han fet fent-me escriure, visitant les escoles, parlant amb tanta gent i sent el que sóc actualment. Ho dec a ells. El seu odi cap a la meva llengua a mi m'ha fet fort en la meva llengua. I això, mira, és així. Hauria d'escriure aquesta segona part. Joseba Larratxe Josebizki, 26 urteko beratarrak, interneten paratu du irudiotan duzuen lau orrialdeko kakalardo izeneko komikia. Arte adierazpide desberdinak uztartzen dituen proiektuaren abiapuntua da. Azal moduko bat egilaren hitzetan. Entzuten ari zareten musika adibidez 66ers taldeko Joseba Balestenak egin du. Kakalardo proiekturako espresuki. Arkitektura ikaslea, Joseba Larratxek Navarra, Matraka eta Aldiri aldizkarietan plazaratu ditu bere komikiak. Marrazki horietako batzuk Lasarte Oriako Jalgi Kafe antzokian izango dituzue ikusgai uztailaren 31 arte. Josebizkiren azken urteotako uztaren lagin bat duzue irudiotan, marrazki handiagoen xehetasunez osatua. Beno, berandu egiren lehen txampa bukatuta, bagoaz oporretara. Irailean itzuliko gara.